Euskoaren ekimen berriak helburuak betetzen dituelakoan daude azparnen. Eta batzuek gaiten autate, ez ginen txoko menturatu sartzeat, eta guai deskubritu dugu. Erabiltzen da euskoa, baina mugak ere baditu. Bospasei gira, gehi bizpairu laborari, eta hasten dira batzu mugatzen, eganez, ez dakit nun sautuko dituztan, beraz, ari da olako, bada mugimendu bitzi bat, hastapen hortan, jendia beldur da sobera eusko izaitiaz ere. Eta gehiegi dituztenek zailtasunak jasaten dituzte, hornitzaile guziek ez baitituzte euskoak onartzen. Saltzaile batzuek ez dute komunikabideekin hitz egin nahi oraingoz, bertze batzuek espero dute geroan indar gehiago izatea. Bukan dugu bizpairu aldiz, bezero bat euskoarekin, orain arte geha da gutxi ikusi dugula behin. Gehienetan orain arte gauza tipiak, alare, ez dugu behin ere izan pagamendu handirik ordinagailu bat edo hola bezala. Euskoa urtarrilaren 30ean sartu zen indarrean, gaur egun 1.500 erabiltzaile daude, eta 260 saltokitan erabildezakegu moneta berria. Frantziako udal batzuek tokiko moneta erabiltzen dute dirulaguntzak banatzen dituztelarik segur izateko diru publikoa hirian bertan tokiko saltoki txikietan erabiltzen dela, eusko bat eta 20 eusko arteko borz biletea atera dituzte denera jatetxeetan erabiltzen diren txartelen adibidea segituz.